Egunon guztioi eta ongi etorri. Ospakizun berezia dugu gaurkoa, jaunartzeak dira. Egun berezia delako ospakizun hau ere, era egokian ospatu nahi genuke. Hortarako, isiltasuna eskatzen dizuegu. Zaila gaitezen, jarrera egokia hartzen. Gure aldetik guztiok ahaleginak egin ditzagun. Mesedez, argazkirik eta bideoik ez ateratzea eskatzen dizuegu. Elizkizun amaieran izango duzue horretarako tarte txiki bat. Eskerrik asko. Buenos días y que seáis bienvenidos todos y todas. Os pedimos que colaboréis en la buena marcha de esta celebración con vuestro silencio, respeto y vuestra participación atenta. Os pedimos seguir la celebración en silencio. La experiencia positiva de una celebración no depende de su duración, sino del alma y el interés que se pone en ella. Por otro lado, os rogamos que no saquéis fotos ni vídeos. Al finalizar la celebración habrá ocasión para ello. Egun berezia da, guk lagundurik, aldarera hurbiltzen dira ume hauek. Asko maite ditugu. Beraientzat hoberena nahi genduke. Fedearen doaia ere eskaintzen saiatzen ari gara. Sinisteak lagun egiten digu bizitzan. Ona da sinistea. Lagundu diezaiegun bada, gaur ere, ume hauei gure fedearekin. Celebramos la primera Eucaristía de este grupo de niños y niñas que vamos a recibir en la iglesia dentro de unos momentos. Vienen acompañados de sus padres, madres o correspondientes responsables. Hemos tratado de iniciarles en el camino de la fe y de la vida cristiana. Estamos convencidos de que esto es bueno para los niños y niñas. Es bueno creer, merece la pena. El que cree encuentra la vida. Jesucristo ilumina nuestra vida en medio de las dificultades que atravesamos en estos momentos, en los que nos sentimos tan vulnerables. Hoy les damos la oportunidad de comulgar por primera vez. Mirado en su hondura, este acto es motivo de alegría para todos nosotros. Hoy están un poco más cerca del conocimiento y de la unión con Jesús. Les acompañemos con el cariño y con la fe, mucha o poca, que tengamos. Zutik jarririk, hasiera eman dezaiogun ospakizunari. Guazen elkarturik. Guazen elkarturik, piztuta fedean, argitan zabalik, maitasun bidean. Guazen elkarturik, piztuta fedean, argitan zabalik, maitasun bidean. Entzun dezagun apaltasunez, entzun dezagun jaunaren hitza, bere hitzetan gure egia, gure indarra, gure bizia. Tanok. Guazen elkarturik, piztuta fedean, argitan zabalik, maitasun bidean. Guazen elkarturik, piztuta
maitasun bidea. Gurekin dugu maitsuta lagun, gurekin dugu gurekin jauna, egin dezagun zuzentasunez, da maitasunez bere esana. Zutik, mesedez. Guazen elkarturi osondo, piztuta fedea, argitan zabali, maitasun bidea. Guazen elkarturi, piztuta fedea, argitan zabali, maitasun bidea. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Amen. jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Egun hon eta ongi etorri danak, baino bereiziki zuek, ezta? Iritsi da eguna. Bi ikasle, Jesusen bi ikasle, joan ziren beraren gana. Eta galdetu zioten, nun bizi zera? Eta harek esan zien, zatozte eta ikusi. Eta esaten du evangelioak, eta berarekin joan ziren, arratsaldeko 4 ziren. Bueno, etorri eta ikusi, hoxe, gaur aurreneko aldiz, Jesusen mai ingurukoak egingo zerate, parte hartuko dezute, bere etxekoak izango zerate, bataioaren gatik, bazerate, baino, mendik aurrera, Eukaristian ere parte hartu dezakezute. Zatozte eta ikusi. Bizikizun hori, esperientzi hori bizi behar dugu gaur. Ongi etorri danak. Eta orain zuek ere, eman ongi etorria, etorri diren guztiei. Eskerrak ematen dizkizuegu gurekin etorri zareten guztioi. Beti zaudete guri laguntzeko prest. Horregatik ekarri gaituzue katekezira. Eta gaur Jesusen azken afaria ospatzera etorri gara. Ongi etorri. Gracias a todos los que habéis venido a acompañarnos. Sabemos que deseáis lo mejor para nosotros. Os pedimos una cosa, enseñarnos a creer, a ser buenas personas. Necesitamos de vuestro ejemplo. Guk zueri begira ikasten dugu dena. Eskerrik asko zuen laguntzeagatik. Gracias por vuestra oración y por seguir esta celebración con interés. Ederki, ondo. Beste behin, Jesusek parabola bat jarri zuen, otordu handi batean, bat zegoen, jantzi zuririk gabe. Eta orduan, arei, esan zioten zuk, joan hemendik. Ez zaude jantzi, festa jantzia jarri gabe, zuria edo ordina, festa
jantzia jarri gabe. Guk Eukaristia ospatzen dugun bakoitzean beti nolabait esaten dugu, ez gaude hain festagirokoak, ez ditugu gauz guztik ondo egiten, ez gera hain leialak Jesusekin, bata bestearekin. Horrek dana gure elkartasunaren da festa giroa ondatu egiten dute. Horregatik Eukaristiaren hasieran beti barkamena eskatzen dugu, barkamena. Barkatu jauna, zutaz ahaztutzen garelako, otoitz egiten ez dugulako eta eskerrak ematen ez dakigulako. Erruki jauna, Erruki jauna, Barkatu jauna, batzuetan alferra izan garelako ez dugulako behar bezala lanik egiten eta zintxotasunen jokatu ez dugulako. Kristo erruki, Kristo erruki. Barkatu jauna, elkarrekin azarratzen garelako, ez dugulako elkar maitatzen eta askotan bata besteari laguntzen ez dakigulako. Barkatu jauna, munduko behartsuak eta gogorkerien biktimak ahaztutzen ditugulako. erruki jauna. Erruki jauna, Erruki dakigula, jainko aita onak eta gure hutsegiteak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. amen. Aintza zeruetan jangoikoari. Aintza zuri jauna. Gure aita guzti alduna eta gure gilea. Aintza zuri jauna. Aitaren seme bakarra, gure salbatzailea. Aintza zuri jauna. Eta Espiritu Santua, maitasunaren sortzailea. Aintza zuri jauna. Aintza zuri jauna. Aintza zuri jauna. Aintza zuri jauna. Egin dezagun otoiz, jainko eta gure aita, Jesusengan zure maitasunaren neurrigabea erakutsi diguzu, eta elkar maitatzea gonbidatu gaituzu. Zure izenean bildu garenoi lagundu izaiguzu munduaren erdian zugandi datorren bizi berriaren testigu izaten. Emaiguzu hortarako zure espiritua. Muéstranos, Señor, el amor del Padre y ayúdanos también a nosotros a vivir amándonos los unos a los otros. Danos para ello tu espíritu. Zure seme Jesucristo, gure jaunaren bitartez. Seri, entzungo dugu aurrena pasarte bat, azken afariaren pasarte zaharrena. Pablo idatzia, baina zaharrena da, zaharrena da.
Entzungo dugu, eta gero, Jesusen evangelioa. San Paulo apostoluak Korintoarrei. Senideok, jaunagandik harturik daukandik, neronek zuei eman dizuedan hau. Jesus jaunak, saltzeko zen gauean, ogi hartu eta esker otoitza eginda, zatitu zuela eta esan. Hau nere gorputza da, zuentzat ematen dena. Egizue hau nire oroigarri. Era berean, kalizarekin ere afalondoan, hitz hauek esanez. Kaliza hau itun berria da nire odoletan. Egizue hau edaten duzuen bakoitzean, nire oroigarri. Beraz, ogi honetatik jaten eta kaliza honetatik edaten duzuen bakoitzean, jaunaren heriotza adierazten duzue, bera etorri arte. Jaunak esana. Zuti pretatzen gara, Evangelio Santua entzuteko, aleluia bezuaz. Aleluia, aleluia, aleluia. Agindu berri bat ematen dizuet. Maita ezazue elkar. Aleluia, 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 aleluia. Jauna zuekin Eta zure espirituarekin. Jesukristoren evangelioa San Juanen liburutik. Aintza zure jauna. Cuando salió Judas del cenáculo, dijo Jesús: Amigos, me queda poco de estar con vosotros. Os doy un mandamiento nuevo, que os améis unos a otros, como yo os he amado. Amaos también entre vosotros. La señal por la que conocerán todos que sois discípulos míos será que os amáis unos a otros. Jaunak esana. Eskerrak zuri jauna. Bueno, gaur ez dizkizuet gauza asko esan nahi, Asko hitz egin gendun atzo ere, eta, bueno, ez da. Baina jarraituko dut hasierako hitz horiekin, ez da. Jauna, nun bizi zera? Zatozte eta ikusi. Eta berarekin gelditu ziran. Bueno, jaunartzea, Jesusekin gelditzea da. Jesusen lagun izateko erabakia hartzea. Jesus, zuen bide lagun bizitzan hartzea. Jesus egin nolabait eskutik heldu, eta zurekin egingo dugu bidea. Ezta? Hoxe da. Horreneko jaun hartzea, zenu Jesusekin bat egite zerate gaur, bera bide lagun hartuta, bere lagun izateko, eta hori da, gauze derrena, Pentsa ze entzun dugun evangelioan, ikasleri ze esaten die. Nik maite izan zaituztet.
Jangoiko aitak ni maite nauen bezala, ni maite izan zatuztet. Zuek, zuen artean ere, elkar maitatu zaitezte. Ez dago beste, horixe da, baina zea handia dan hori. Zea handia dan hori. Ez zaude bakarrik bizitzan, klaro, gurasoak, senideak, bai, hori dana. Oso ondo, beharrezkoa, zorionez, ederra benetan. Baina bestelare, Jesus zuekin, Jesus zuekin. Soinean dezuten gurutze hori, hori seinalea da, Jesusen seinalea da, ezta? Eta daukazuten soineko zuria, Jesus jantzi dezute soinean, esan nahi du, ezta? Eta gero, jaunartzea. Beraz, egun, benetan handia. Horrekin gelditu, Jesuseri eskutik heldu, bere lagun izan, eta aurrera. Ez zaudete bakarrik. Momentu zailenetan oroitu beti, Jesus nerekin. Jesus nerekin. Edarki, gehiuz dizuet esango. A vosotros los padres, quiero deciros, bueno, lo que me he dicho a mí mismo, al escuchar este texto del Evangelio, ¿no? He recordado, para entender, ¿no? Pues ha muerto recientemente Pepe Mújica, ¿no? Pues expresidente de Uruguay. Y una vez muerto, todo el mundo habla de su legado, ¿no? ¿Qué legado nos ha dejado? De alguna manera, ¿qué testamento, qué ejemplo de vida, qué valores nos ha dejado? Recientemente falleció el Papa Francisco y lo mismo, el legado del Papa Francisco. ¿Qué legado nos ha dejado? Pues Jesús, el texto que hemos escuchado está en el contexto de la última cena, ¿no? Y Jesús les dice, mirad, este es mi testamento, este es mi legado, este es mi mandamiento. A amar no se puede mandar, no se puede imponer, el amor no se impone. Cuando dice mandamiento, que este es mi legado, este es mi testamento, amaos los unos a los otros como yo os he amado. Jesús no dejó una página escrita, nada. Jesús no dejó una filosofía. Jesús no dejó, no. Nos dejó este testamento del amor, este legado del amor. Y cuando uno recibe un legado, pues lo recibe y lo transmite, y esa es la misión de la Iglesia, recibirlo y transmitirlo. El legado de Jesús es su palabra, su evangelio, la Eucaristía, el amor fraterno, la fraternidad, todo eso. Bien, pues pensando en estas cosas, celebramos hoy también esta primera Eucaristía de estos niños a los que les transmitimos el legado de Jesús, lo que Él nos ha dejado. Entonces vamos a hacer, puestos de pie, vamos a hacer profesión de nuestra fe. Sinistende jangoiko aita, gauza guztien jabea, zeruaren eta lurraren eginea. Sinistendet Jesucristo, haren seme bakar, gugatik eta piztu sana. Sinistendet Espiritu Santua,
Eliza Katoliko santua. Sinisten dut, sinisten dut. Ederki eta gure sinismena aitormen eginda gero, gure eskariak jarriko ditugu Jaungoikoaren eskuetan. Vamos a poner nuestras peticiones en manos de Dios. Eska dezagun Elizaren alde. Oremos en primer lugar por la Iglesia. Jesusen familia den Elizak munduan eta hemen Azkoitian gai izan dadila Jesusengan dugun fedea bizi eta zabaltzeko. Que vivamos con alegría y valentía y honestidad la fe recibida. Eska diezaiogun jaunari. Entzun arren jauna. Eska dezagun Azkoitiko neska mutiko guztien alde. Oremos por todos los chicos y chicas de Azkoitia. Gurasoen laguntzarekin 3 urte hauetan katekesian hasi dugun bide jatorrari jarrai diezagula aurrerantz ere. Que sigamos también en adelante creciendo como cristianos. Eska diezaiogun jaunari. Entzun arren jauna. Sinismenean laguntzen diguten guraso eta pertsona on guztien alde, katekisten alde. Oremos por todos los que nos ayudan a crecer en la fe. Entzun arren jauna. Eginkizun eder eta bikain horretan inoiz aspertu ez daitezen que Dios bendiga los esfuerzos de nuestros educados. Eska diezaiogun jaunari. Entzun arren jauna. Eukaristia ospatu eta gaur lehendabiziko aldiz jaunartuko dugun guztion alde. Por todos los que participamos en la misa y comulgamos por primera vez. Jaunartzea pozez eta maitasunez bete gaitzan, que la participación en la misa nos llene de alegría. Eska diezaiogun jaunari. Entzun arren jauna. Guraso eta familia kristauen alde, por los padres y madres de estos niños y niñas y las familias cristianas de Azkoitia. Gure guraso arduak, bai etxean eta ikastolan, bai kalean eta elizan, erakutsi ikusenez, jaso ditzagun, gure aur haueri, kristau exemplu jatorrik inoiz falta ez ditzaien. Que las familias cristianas de Azkoitia seamos cada vez más conscientemente cristianas. Eska diezaiogun jaunari. Entzun arren jauna. Munduan eta gure artean dauden behartzuen alde, por todo el pueblo de Azkoitia, para que en medio de los problemas que vivimos, con la guerra de Ucrania y la de Palestina, sepamos cuidarnos unos a otros responsablemente y ser creadores de paz. Gure kristau eta giza kontzientziak solidarioak izatera bultza gaitzala. Que vayamos creciendo en solidaridad y decreciendo en indiferencia. Eska diezaiogun jaunari. Entzun arren jauna. Beraz gogoan ditugu bereiziki ez da. Gazan, hiltzen ari direnak, umeak, eta Ukranian, eta munduko hainbat tokietan. Gerraren biktimak gogoan ditugu. Todas las víctimas del sufrimiento originado por el ser humano. Todas las víctimas de guerras. Los tenemos en cuenta. Eta baita ere gaur, Leon Aita Santuak hasiera ematen dio ofizialki bere ministeritzari. Eskatzen dugu berarentzat, espirituaren argitasuna eta sendotasuna.
Jesucristo, gure jaunaren bitartez. La colecta de hoy, la colecta de hoy la estamos haciendo, es una campaña diocesana en favor de la residencia de los sacerdotes jubilados, ancianos que viven retirados en la residencia sacerdotal. Necesitan ayuda, pues es para eso. Bueno, maia prestatu dugu, Jesuseke, horrelako zerbait eingo zuten, garai hartan, arkumea eta jate zuten, da Pasko afaria zan, da orduan egin zuen Jesusek, keinura, Hemos preparado pues la mesa como prepararía Jesús con sus discípulos para celebrar la cena pascual de los judíos. En ese contexto, Jesús hizo esto que vamos a hacer ahora. Egunero somatzen dugu zure maitasun neurrigabea, eta egunero saiatzen gera zure maitasun hori antzematen, eta esker oneko izaten. Onarritzazu gure doaiak, eta egizkizu guretzat biderako janari, Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Zutik. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Gora bihotzak. Jaunagan dauzkagu. Eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokida eta zuzen. Egokida bai, aita ona zuri eskerrak ematea pozik gaude, eta gure bihotzak eskerronez beterik dauzkagu. Horregatik Jesusekin gure zoriona ospatzen dugu. Eskertzen dizugu eman diguzun bizitzaren doaiaren gatik, gure guraso eta familien gatik. Jesus ezagutu degulako, eta gaurko egun pozgarria ospatzera bildu gaituzulako. Te damos gracias, Señor, por estos niños y niñas, por sus familias, por todos aquellos que nos acompañan en la vida y nos muestran el camino de la felicidad. Eskerrak ume hauengatik, hemen bildu garen guztiengatik. Horregatik bihotz bihotzez kantatzen dizugu. Santu, santu, santua, diren guztien jauna. Santu, santu, santua, diren guztien jauna. Osana, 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 osana,
Osana, Osana. Benedikatua da zeru gorenetan, jaunaren izenean datorrena. Osana, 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 Osana. Bedeinkatua zerazu Jainko aita ona, zure seme Jesusengatik. Bera izan zen, txikien eta behar zuen adiskidea. Berak deitu zituen aurrak bere ondora. Berak erakutsi zigun elkar maitatzen. Horregatik utzi zigun Eukaristiaren doaia bere azken afarikoan. Horregatik eskatzen dizugu Jauna, bidali ez da duzula zure espiritua, ogi eta ardu hauek, Jesusen gorputz eta odol izan daitezen. Horregatik utzi zigun Eukaristiaren doaia bere azken afarikoan, berak saldu zutenean, eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu, eta eskerrak emanez, zatitu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta guztientzat pekatua barkatzeko isuriko dena. Egizue hau neure oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Hil eta piztu zerala Jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berri jona. Egizue hau nere oroigarri. Horre izaten dugu, hau da misterioa. Esan nahi dugu, hau da harrigarria, ezta? Jesusek orduan esan, egin ezazute hau nere oroigarri. 2000 urte pasa dira, eta begira gaur ere, hemen, gaude, baina hemen bezala, munduko bazter guztitan, kristaua bildu dira, Jesusen oroigarria ospatzeko. Hori ez alda benetan harrigarria, misterio harrigarria. Hor dago ba, Jesusen presentzia, ez da. Gauz ederra, benetan gertatzen zaiguna. Entzun gure otoitza, eta isuri gugan zure maitasunaren espiritua. Padre bueno, infunde tu espíritu de amor a los que participamos de esta mesa de la Eucaristía. Te pedimos por el Papa León, por nuestro obispo Fernando. Recuerda también a todos aquellos que nos han precedido en la vida y ahora están junto a ti. Les recordamos con cariño, en especial a los fallecidos de las familias de estos niños y niñas,
Acógelos a todos junto a ti y que un día podamos reunirnos con ellos. Con María, la Madre de Jesús, con José, su esposo, los apóstoles, los mártires y todos los santos. Por Cristo, con Él y en Él, a ti Dios, Padre Omnipotente, en la unidad del Espíritu Santo, todo honor y toda gloria por los siglos de los siglos. Amén. Amén. Orain aitagurea esan egingo dugu. Vamos a rezar el Padre Nuestro. Pensando bien lo que decimos, se van a poner aquí los niños y niñas y vamos a tratar de expresar, ¿no? El legado de Jesús es la fraternidad, el amor de Dios y la fraternidad humana. Con el Padre Nuestro queremos decir eso. Bueno, orduan, elkarrekin horrela eskuemanez, esango dugu, gure aita, zeruetan zerana, santu izan da. Libra gaitzazu jauna gaitz guztietatik, eta emaiguzu pakea, bata besteari, ezin da jaunartu paken ez baldima gaude. Hortan ere Jesusek erakutsi zuen, pakean ez baldima zaude, utzi eskaintzak bere tokian, zoaz, konpondu gauzak eta gero etorri. Horregatik, Eukaristia hasieran beti, hasiera jaunartu aurretik, bata besteari pakea opa diogu, ez da. No podemos acercarnos. Jesús dijo eso, ¿no? Si vas a hacer tu ofrenda y resulta que estás mal con tu hermano, pues deja la ofrenda, vete y arregla el asunto. Por eso, antes de comulgar, pues nos damos la paz. Jaunaren pakea beti zuekin. Eman diezaiogun pakea elkarri, démonos fraternalmente la paz. Orain, misterioa, esan dugu ez da, misterioa. Bueno, misterio hori abestu behar dugu, papelak banatu, eta nerekin batea abestuko dezutenak etorri, eta neri ere papel batera eman, nik ere memoriz ez dakiteta. Oso ondo, Aimar, edarki ba.
Orduan, hori kantatuko dugu, misterio horrei, Sinisteko mirari. Jakiteko benetan ze ingo degun, Gauza hundik di hauek, Sinisteko mirari. Sinisteko mirari, ainarri garria, ogiaren iduriz, Jesus ez dalia. Jesus bera gurtzen dut aldare gainean, Jesus bera jaten dut egiz jaunartzean. Nere begia Jesus anez dute ikusten, oro bat zentzukiek ez dute nabaitzen, baina salantz gabe dut handela sinisten, sinismenaren argiz hau dut ezagutzen. Ze gauz ederra, gure gozamenaz da, Jesus hemen, benetan, eta gurekin. Eta guain jaunartuko dugu, ez da, segi zuen tokitara. Atzo esaten izuen, ez da. Jaunartu aurretik, apaizak herriari, erakusten dio, Jesus, esan ez, ona hemen, Jesus jauna, jangoikoak bidalia, gure janaria, gure eusgarria, gure itxaropena, zenbat gauza esango genduke. Ona hemen, esaten du apaizak. Eta gero, zorionekoak, honen maira deituak. Jauna, ni ez nahi zinor zunere etxean sartzeko, baina ezazu hitz bat eta sendatuko naiz.
Abestu dezagun gure ondoan jauna. Gure ondoan jauna, egon zaitez beti, zuzera gure bide eta gure bizi. Gure ondoan jauna, egon zaitez beti, zuzera gure bide eta gure bizi. Zuzera jauna zu gure hartzai eta gu zure hartalde. Nora ezean ibiltzen gara, ardi gaixo zu gabe. Nora ezean ibiltzen gara, ardi gaixo zu gabe. Gure ondoan jauna, egon zaitez beti, zuzera gure bide eta gure bizi. Gure ondoan jauna, egon zaitez beti, zuzera gure bide eta gure bizi. Zuk ezagutzen gaituzu dano, zuzera gure hartzaior. Zure ondoan elkar maitatu, gaitezela beti ego. Zure ondoan elkar maitatu, gaitezela beti ego. Gure ondoan jauna, egon zaitez beti, zuzera gure bide eta gure bizi. Gure ondoan jauna, egon zaitez beti, zuzera gure bide eta gure bizi.
Egin dezagun otoitz. Jainko jauna, zure semearen gorputz santuarekin janaritu gaituzu. Begira bihotzonez zureak dituzun aurrauek eta azkoitiko herria. Emaiguzu guztioi, sinismenean eta maitasunean bat eginda bizitzea. Egunen batean, zeruko mailan ere bildu gaitezen. Señor, nos has alimentado con el cuerpo y la sangre de tu Hijo Jesucristo. Mira de corazón y con tu bendición a estos niños y niñas que han participado por primera vez en la Eucaristía y asimismo al pueblo de Azkoitia. Concédenos permanecer unidos en la fe y en el amor. Jesucristo, gure jaunaren bitartez. Amen. Elizkizuna bukatzera goaz. Elizkizun honek jarraipena eskatzen digu, bai gurasoeri, umeeri eta kristau elkarteari. Evangelioak esaten digun bezala, Jesusen gain sinisteak poza ematen digu. Zaila gaitezela, fedearen poza aurkitzen eta bizitzen, egun eder bat igaro. Vamos a concluir esta celebración que despierta tanta ilusión y expectativas. Os deseamos que paséis un gran día. Solo la coherencia con la que hemos celebrado y los deseos de autenticidad en la vida nos pueden ayudar a descubrir y vivir la alegría de ser creyentes. Merece la pena permanecer en la fe en Jesús y en su amor. Contamos con su paz y su espíritu. Parrokiako eliztarrei, etxeko eta gaur gurekin izan zaituztegun guztiai eskerrik asko. Baita ere, 3 urte hauetan lagundu gaituzten guraso eta katekistei. Aurrerantz ere zuen laguntza beharko dugu. Eskerrik asko eta besarkada bat guztioi. Gracias a todos los que nos habéis ayudado en nuestro camino, en especial a vosotros, nuestros padres, educadores y catequistas. Seguid ayudándonos con acierto. Eta bedeinkapen eman aurretik, antes de la bendición, se me ha olvidado antes. Urrutiti dator soinu hau, Ez pentsatu. Koreatik. Eta han ere otoitzerako hola deitzen dute, Urrutiti dator, Goiti dator. Eta hemen, kanpaia jotzen ditugu, ezain fina, kanpaia, kanpantorrea bado, kanpaia beti otoitzera deitzen dute, Hori ezaztu. Jotzen dutenean kanpaiak, ez dira bakarrik orduak, ez, baitere aizue, eukaristia dugu, otoitza dugu, soinu polite du gainea, Edarki hori esan nahi nizuen, eta gero, horrengo astean, egingo dugu honekin ere olako jolas bat. Eta orain bedeinkapena emango dizuet. Jauna zuekin. Bedeinka zaitzatela jangoiko alguztidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Zoazte jaunaren pakean, jainkoari. Ondoren, jaunartu dutenek eskaileretan kokatuko dira eta abestu egingo dute.
Mesedez, ez etorri aurrera argazkiak eta bideo hartzera. Gero, hor geratuko dira argazkiak ateratzeko. Ahora, los niños y niñas van a cantar una canción colocados en las escaleras. Por favor, no os acerquéis para sacar fotos o vídeos. Después se quedarán colocados como están para que podáis sacar algunas fotos desde los bancos en los que estáis. Maite gaituen, gu nolan maite gaituen, izena du Jesus. Oso ondo. Edarki ba, hola segi.